Beste urte batez, zuen gana jo nahi dugu kontseilari egin diozuen ekarpena eskertzeko. Eta ekarpena eskertzeaz gain, kontseiluaren lanildo nagusiak zuekin partegatzeko. Iaz hasiera eman genion lanildo berri bati, hain zuzen ere, batu zaldatu hizkuntza politiketan eragiteko adostasun sozial izeneko proiektuari. Eta hor, askotariko eragileak batu genituen adostasun baten bueltan. Hizkuntza politikek etorkizunean zein norabide hartu beharko luketen adostasunean. Aurten, ildo horri are indar handiagoarekin jarraituko diogu. Eta horrexegatik azaroan aurreikusita dugu eragileekin guztiekin biltzar bat egitea eremuz eremu hizkuntza politikek ze ezaugarri izan beharko luketen zehazteko. Eta nola ez, baditugu beste erronka handiak gure herrian. Hezkuntzaren hor dugu Euskal Autonomia Erkidegoan, momentu erabakigarria bizitzen ari gara eta kontseiluak hor ekarpena egingo du etorkizuneko ikasle euskaldun eleaniztunak bermatzeari begira. Hor dugu, eremu sozioekonomikoa, ardatza gure hizkuntzaren berreskurapen prozesioan, etor ere kontseiluak dinamika bateratuak jarriko ditu abian sindikatuekin eta gainerako eragileekin. Nafarroan eragitea, edo udaletako hizkuntza politiketan eragiten jarraituko dugu. Eta nola ez, Euskal Herriari begira jarraituko dugu, baina baita nazioarteari begira ere, eta hor, helen hizkuntza gutxituen sarean parte hartze aktiboa izaten jarraituko dugu. Lanildo asko, proiektu asko, erronka handiak, eta kontseiluko lantaldea horiei guztiei determinazioz aurre egiteko asmoarekin. Baina horretarako, nola ez, zuen laguntza beharrezkoa da. Kontseiluari eman eskaini diozuen laguntza hori beharrezkoa da. Eta beraz, berriz ere eskerrik asko eta jarrai dezagun guztiok batera gure herriaren etorkizuna euskaraz eta euskaratik eraikitzen.